Jarri zure bakea zure modura. Administrazio publikoetan dagoen behin-behinekotasun tasa handiak txikitzeko akordio bat lortu du Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak Unidas Podemosekin, EAJarekin eta RZrekin horren bidez, azken 5 urteetan lanpostu publiko bat eta bera bete duten ordezkoek automatikoki eskuratuko dute lanpostu hori modu finkoan, oposizio prozesutik pasatu behar izan gabe. Era berean, Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten bi alderdiek bultzatuta administrazioko kidego eta eskala legea onartu du gaur Eusko Legebiltzarrak. Arau berriaren arabera ordea ezin dira egin lan eskaintza publiko espezifikoak edo berezituak esperientzia handia duten bitarteko langileentzat. Hasierako testuak aukera hori jasotzen zuen. Arratsalde on guztioi, geroxeago helduko diegu lanpostu publikoen bueltako azkenei, izan ere beste lerroburu batzuk ere baditu ostiralak. Eskerra Republikana eta Euskal Herria Bildu aldi berean agertu dira ostiralarekin, bakoitza bere egoitzatik, Espainiako gobernuarekin estatuko aurrekontu orokorren inguruko negoziazioak zein puntutan dauden azaltzeko. Horrela dela, Euskal Herria Bilduren egoitzatik Arnaldo Otegi alderdiko koordinatzaile nagusiak eta Mertxe Aizpurua Kongresuko bozeramaileak hartu dute hitza, entzun ezagun beraz azkena jarraian. Une honetan, bi negoziazio daude martxan Espainiako gobernuarekin, neurri sozialak, ekonomikoak eta lurraldetasunari dagozkionak adosten saiatzeko euskal herritarren eta katalanen onerako izango diren bi akordio politiko lortzeko helburu horrekin. Nazioartean berriz gaurra amaituko da Glasgow, azken egunetan ospatzen ari den COP26 klimaren goi-bilera eta gaur goizean argitara atera da bertan bilduta dauden 200 herrialdeen arteko akordiora iristen saiatzeko dokumentuaren azken zirriborroa. Dokumentu honek urardotu egiten ditu, aurreko zirriborroak jasotzen zituen hainbat konpromiso besteak beste, erregai fosilak pixkanaka ezabatzen joatearena. Aurreko zirriborroak ez bairik gabe azpimarratzen zuen munduak konpromisoa hartu beharko lukela, erregai fosilak diru publikoaren finantzatzeari uzteko eta haiek pixkanaka ezabatzen joateko. Herrialde arabiarrek petrolio eta gas ekoizle handiak direnak, asko, ez zuten zirriborro hori babestu. Nazioarteko gaiekin jarraiki gas hornikuntza eteteko mehatxua egin dio Lukasenkok Europar Batasunari iragarri dituen zigorrak direla. Eta Bielorrusiako presidenteak eskatu dio armadari kontrola ditzala Poloniako armada eta NATOren tropak mugan egiten ari diren mugimenduak. Nazio Batuen erakundeak laguntza humanitarioa ematen hasi zaie etorkinei. Poloniako mugazainen arabera, azken hilabeteotan, 30.000 bat papergabea legindu dira alambre esi arantzaduna zeharkatzen eta Europar Batasunean sartzen. Etorkin gehiago iritsi dira eta tentsioak gora egin du azken egunotan mugan. Europako batzordeak beraz zigor gehiago iragarri zituen atzo, eta gaur iritsi da Lukasenkoren erantzuna gas hornikuntza murtzearekin mehatxatu egin duelarik. Gurera bueltan, kulturan antzerki ekoizleek gaitzetzi egin dute, Altsasu antzeslana Gasteizen zentsuratzeko ahalegina. Bart, taularatu dute Gasteizen La Dramatika errante konpainiak sortutako Altsasu antzeslana, Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdian. 2016an Altsasuko Koska tabernan bi guardia zibilekin eta haien bikotekidekin izandako liskar baten harira, Auzitegi Nazionalak epaitutako 8 gazteen kasuaren inguruko interpretazio fikzionatua planteatzen du lanak, baina azken egunotan, PP alderdiak Gasteizko udalean duen eledun Ainhoa Domaikak antzeslana programaziotik kentzeko eskatu du Gasteizko gizartari ezarri nahi dioten doktrinamendu nazionalistaren adibide bat delako. Eta kiroletan dena prest dute, Jokin Altunak eta Unai Lasok igandeko lauterdiko final handirako. Atzo egin zuten material hautaketa eta bat etorri ziren bi finalistak piloten egokitasunean.
aitzakiarik gabe arituko dira beraz, Bilboko Bizkaia frontoian biak ala biak txapelaren bila, baina egoera arras ezberdinetan. Favorito eta izan gaiaren arteko partidua irudikatzen du mundu guztiak. Altunak 5. txapela du irabazteko, baina Lasok ezer gutxi galtzeko lehen finala baitu, eta hori baliatu nahiko du lehenengoa eskuratzeko. Eta lerroburuak ala heldu diezaiogun eguneko argazkiari administrazio publikoetan behin-behinekotasun tasa handia txikitzeko akordio bat lortu dute Espainiako Ogasun Ministerioak, Unidas Podemosek, Erreztek eta EAJak. Testuinguru honetan bitarteko langileentzako lege espezifikoak baztertzen dituen administrazio legea onartu du Legebiltzarrak. Espainiako gobernua osatzen duten PSOEk eta Unidas Podemosek akordio politikoa lortu dute Errezerekin eta EAJarekin administrazio publikoetan dagoen behin-behinekotasun tasa handiak txikitzeko. Horri esker lanpostu berean 5 urteko antzinatasuna duten funtzionarioak finko bihurtuko dira oposiziori gainditu behar gabe. Funtzio publikoaren egonkortasunaren lege bat lantzen ari dira orain Kongresuan, gaur egungo legediarekin ezinezkoa baita lanpostu publiko finkoa lortu oposiziorik egin gabe. Aurrera ateratzen bada murriztu egiten da Maria Jesus Montero Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko ministroak sektoren behin-behinekotasuna murrizteko hasiera zehaztu zuen 10 urteko epea. Administrazio bakoitzak aparteko deialdi bakar batean definituko ditu merezimenduak sektore publikoan dagoen aldi baterako enplegu publikoaren tasa handia murrizteko. Bien bitartean Eusko Legebiltzarrak administrazioko kidego eta eskala legea onartu du. Arau berriaren arabera baina ezingo dira egin lan eskaintza publiko espezifikoak edo berezituak esperientzia handia duten bitarteko langileentzat. Hasierako testuak aukera hori jasotzen zuen. Akordio horren ondoren 3 eta 5 urte bitartekoei oposizio lehiaketa bat eskatuko zaie eta litekena da oposizio faseko ariketa kanporatzeiak ez izatea. 5 urtetik aurrera berriz merezimendu lehiaketa bat egongo da. Bestalde akordioak jasotzen du esplizituki zabaltzen direla merkataritza sozietate publikoetara, enpresa entitate publikoetara, sektore publikoko fundazioetara eta sektore publikoko partzuergotara. Halaber aldatu egiten da 2017ko eta 2018ko prozesuak jorratzen dituen xedapen iragankorra. 2024ko abenduaren 31 baino lehen ebatzita egon behar dutela esaten jarraitzen da, baina deialdietako aurreikuspenen arabera gauzatzen jarraituko dela dioen aipamen esplizitua ezabatu dela adierazi dute. Bestaldetik Eudelek 2030erako garraio publikoa deskarbonizatzea proposatu du. Zentzu horretan metodo komun bat partekatzea du xede. Gorka Hurtaran Eudel elkarteko presidenteak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udalerriekin, toki erakundeek beren udal aurrekontuak garapen jasangarriko helburuetan oinarrituta egin ditzaten. Gorka Hurtaran Eudeleko presidenteak 2030erako hiriko garraio publikoa deskarbonizatzeko konpromisoa proposatu du Euskadiko udalen elkartaren batzar nagusian. Planetak ezin du gehiago itxaron. Bere baliabideen mugara iristear dago. Eta beraz, garapen iraunkorreko helburuak gauzatzeko urrats askarragoak eta erabaki horragoak eman behar ditugu. Euskal udalok planetaren abangoardian egon behar dugu. Ezin dugu atzean geratu. Urteko batzar orokorra egin duten mungian pandemia hasi zenetik modu presentzialean egin duten lehena. Gorka Hurtaran Eudeleko presidenteak bertan fikatu zuen zein izango den elkartaren helburu nagusietako bat hurrengo hamarkadarako. Tokiko gobernuak, estatuak baino konpromiso handiagoak hartzen ari garela. Estatuek hiri eta herriei erantzun behar diet. Udalerriok planeta salbatzeko politika eraginkorragoak bultzatzeko akuilua izan behar dugu. Akordioen artean 2023ko metodologia komun bat lantzea dago. Udalek euren aurrekontuak garapen jasangarrirako helburuetan oinarrituta lerrokatu ahal izan ditzaten. Gainera ingurumenari eragiten dien beste konpromiso batzuk planteatu dira, proposamen gisa formulatzen direnak eta udal bakoitzak eman nahi dion ibilbidea izango dutenak. Horiek Eudelek bere batzorde eta lantaldeetan landuko ditu. Hurtaranek iragarritako konpromiso horietako bada energia auditoretzak bultzatzea. 2030ean udal instalazioen energia kontsumoa 135% murrizteko eta data horretarako kontsumo horren 132% hornitzeko adina energia berriztagarri instalatzea. Bestalde hiri-garraioko zerbitzua duten udalerriek 2030erako deskarbonizatzeko konpromisoa hartu dezatela proposatu du.
Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 2030 agendan modu koordinatuan edatzea da Eudelen arabera 2022ko planteatzen diren lan ildoen ekintza berritzaileena eta ardatz estrategikoa izango da agintaldiaren amaierara arte. Portaera ona izan, oraindik erne jarraitu behar dugu. Ostera, aste honetan Legebiltzarrak argi berdea eman dio Euneiz Unibertsitate pribatuaren proiektuari. Horrek protestak eta haserreak eragin ditu segidan, halaxe kontatu du Dane Arbeok. Euneiz Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitate pribatu gisa aitortzeko lege proiektua onartu dute Eusko Legebiltzarrean goizean. EAJak, PSek, PP Ciudadanosek eta Voxek babestu dute proiektua. Es un éxito social. Es que bienvenida sea Euneiz. Aldiz EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kritiko agertu dira. Gaurko bozketekin, gure sistemara, gure unibertsitate sistemara, irabazi asmoa duten unibertsitatei sartzeko, alfombra gorria jartzeko aukera bozkatuko da. Esesko borobila izango da, ez bakarrik arrazoi ideologikoarengatik ere bai, baina batez ere arrazoi ideologiko horiek atzean, arrazoi tekniko, politiko eta legalak daudelako. Lege proiektua onartuta Euneiz Euskal Goi Hezkuntza Sistemaren parte izango da, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoarekin eta Deustu eta Mondragon Unibertsitate pribatuekin bat. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ordea behin eta berriz azpimarratu dute Euneiz Unibertsitateak irabazi asmoak dituela eta ez dutela bat egiten horrelako proiektu batekin. Testuinguru honetan subiranistek Euskal Unibertsitate sisteman jarri nahi izan dute fokua eta bereziki Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan. Euskal Unibertsitate sistema bera aldatzea da gure helburua eta beraz, etorkizunean esan dudan bezala, unibertsitate sisteman eta unibertsitatearen publikoaren finantziazioa blindatzea da guk bilatzen duguna eta aipatu den bezala ere, irabasteko asmoa duten unibertsitate pribatuen mehatxua ixtea. Bien bitartean Legebiltzarrean bozkatzen ari ziren unean gehiengo sindikalak Ernaik eta EHUko ikasleen kontseiluak elkarretaratzea egin dute Euneiz Unibertsitate elitista pribatu gisa onartzearen aurka. Ernaik adierazi du hezkuntzaren elitizazioaren isla dela Euneiz, ikasturte bakoitza 8.000 euro ordaindu beharko delako eta gainera enpresa pribatu honek diru publiko jasoko duelako. Aipatu legez horixe izan dute hizpide besteak beste Ernai Gazte antolakundeak antolatu dituen jardunaldietan unibertsitate berria hezkuntzaren elitizazioaren islatzat jo dute gazteek, ikasturte bakoitzan 8.000 euro ordaindu beharko delako eta gainera enpresa pribatu honek diru publikoa jasoko duelako. Unibertsitate eredua aipatu dute Ernaiko kideek eta honen agorpena eta ikas baldintzak okertzaren eraginez prekarizazioaren azkartzea eman dela gogoratu dute gaineratu dutenez, testuinguru honetan datoz unibertsitate lege berria eta baita elkarbizitza legea ere. Datorrenari aurre egiteko ezinbestekoa izango da, Ernairen ustez, alik eta eremu gehienetan antolatuta egotea ikasle mugimendua historikoki izan baita, herri emantzipatzaileen motore eta gurean ere hala izan dadin. Ernai Gazte antolakundeko jardunaldi nazionalei amaiera eman diete ostegun honetan ehunka gaztek Gasteizko kanpusetik abiatu den manifestazioarekin. Gaiz aldatuta euskararen aldeko eta zonifikazioaren aurkako adierazpena sinatuko dute Kortesen Nafarroako erdialdeko eta herriberako herritar talde batek antolatu du egitasmoa pairatzen duten bere hizkeria behingoz bukatzea aldarrikatzeko. Aragoirekin mugakidea den udalerri hori aukeratu dute bihar aurkeztuko dutenan, behetik gora doan mugimendua izatea espero dutelako, eta baita zonifikazioa kalte gehien eraginikoetatik abiatu nahi izan dutelako ere. Bihar aurkeztuko duten adierazpenean aldarrikatuko dute Euskara Nafarrako berezko hizkuntza dela, eta erakundei eskatuko diete herriberak eta erdialdeak jasaten duten bere hizkeria behingoz bukatzeko. Eta euskarak ikusentzunezkoetan duen egoera larriaren aurrean kezka azaldu du aste honetan Pantaiak Euskaraz taldeak Eusko Legebiltzarrean. Testuinguru honetan euskaldunek streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera murritza dutela ikusita kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzeko. Nitaz ez dakizu guztia. Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak Euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko.
Euskaldunen 47% kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala pantaiak euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazten erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez gehienak gazteleraz izaten dira. Gaur egun ez ditut hainbeste ikusten, baina bai txikitan nintzenean, dibujoa animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ez ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten, eta euskaraz ez. Pantaiak euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzeak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean ohitzen gera esaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urte etxereskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauzaetariko bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pixu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin pantaiak euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Zinebra bilketarekin jarraituko dugu, abenduak. Bestelakoan COVID-19 kasuen gorakadaren aurrean etxeratek presoen eta senideen eskubideak errespetatzen dituzten protokolo eraginkorrak hartzeko eskatu dielakoako gobernuari eta espetxe erakundeari. Gogoratu duenez, pandemiaren hasiera euskal preso gehienak Andaluzia, Levante eta Galiziako espetxetan zeudenean gertatu zen. Hasierako konfinamenduaren ondoren 2020ko irailean, Espainiar espetxe erakundeek luzazeten zituen komunikazioak 30 espetxe baino gehiagotan, eta honek urruntze testuinguru batean eskubideen urraketa larriagotu egin zuen. COVID-19aren kudeaketaren testuinguru horretan presoak bigarren mailako herritarrak direla salatu du etxeratek, gehiegizko murrizketak eta zentzurik gabeko koarentenak ezartzen jarraitu baituten, nahiz eta presoek, funtzionarioek eta langileek txertaketa jarraibide osoak izan. Horrez gain Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza duten EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkideek adierazpen bat onartu zuten atzo, etako presoei handikeriaz aitortza ekitaldiak egitea baztertzeko. Halaber horiek antolatu eta sustatzen dituztenei eskatu zieten, bertan behera utz ditzatela biktimekiko eta haien senideen minarekiko sentsibilitateagatik, iraganen memoria kritikoarekiko errespetuagatik, eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko zailtasun bat gehiago eta zatiketa elementu ez bilakatzeagatik. Ciudadanos PP koalizioko Jose Manuel Gil legebiltzarkideak aurkezturiko legez besteko proposamenari erdibideko zuzenketa eginda onartu zuten 3 taldeek testua, Espainiar eskuinekoena oportunistatzat jota. Euskal Herria Bilduk uko egin zion bi testuak babesteari. Arkaitz Rodriguezek gogoratu zuen aurten euskal presoi egindako harreretatik 2 baino ez direla publikoak izan.
Gainerakoan bat eginik azaldu dira zuzen bidarloko 100 aditu baino gehiago 13 auziko prozesuan atzemandako irregulartasunak gaitzestea helburu tarte handira esaterako 5 katedradun. Idatzi baten zerrendatu dituzte kritikak batik bat, gogor deitoratu dituzte Jose Perals fiskalak etari buruzko esandakoak, bai eta auzipetuei egindako eskubide urraketak ere. Atzo goizean aurkeztu zuten manifestua Bilbon besteak beste, legelariek harridura azaldu dute Espainiako Auzitegi Nazionalean aurkezturiko argudioen harira. Batik bat gogora ekarri dute fiskalak ukatu egin zuela eta desagertu izana. Hala juristek oroitarazi dute eta 2017an utzi zituela armak eta desegin egin zela ondotik arrazoi horri eutsita manifestuaren sinatzaileek nabarmendu dute, beharrezkoa dela salbuespen legedia eta jurisdikzio berezia deseraikitzea. Bada jurisdikzio berezi ez antzerki ekoizleek gaitzetzi egin dute Altsasu antzezlana Gasteizen sentsuratzeko ahalegina Iker Aginaga. Gasteizko PP alderdiak Altsasu antzezlana zentsuratzeko eskatu dio udal gobernuari doktrinamendu nazionalistaren adibide dela argudiatuta. La Dramatika errante konpainiaren lana Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdiaren egitarauaren parte da, eta atzo antzestu zutenan. Egunotan aldiz, PPko eledun Ainhoa Domaikak programatik kentzeko eskatu du. Arte eszenikoen enpresak biltzen dituen esken elkarteak agiri bat plazaratu zuen antzezlana zentsuratzeko ahalegina gaitzesteko, eta konpainiari elkartasuna agertzeko. Hain zuzen, adierazpen askatasunaren defentsa irmoa egin zuen elkarteak, eta hori ezeztatzeak eragin dezakeen kalte ez ohartarazi. Maria Goirizelaiak zuzenduta 2016an Altsasuko Koska tabernan izandako liskarra du abiapuntu antzezlanak. Bertan, 2 guardia zibil eta bere bikotekideek herriko gazteekin izan zuten gatazka eta 8 herritar atxilotu zituzten egun gutxira. Fiskalak terrorismoa ere egotzi zien eta denera 375 urteko espetxe zigorra eskatu. Azkenean, 2 eta 13 urte arteko zigorrak ezarri zizkien epaileak, eta defentsak helegitea jarrita, zigor horiek murriztu ziren azkenean. Oraindik zenbait gazte zigorra betetzen ari badira ere. Gertakariak fikzionatu ditu Goirizelaiak antzezlana ontzeko, ahozko epaiketaren transkripzioak oinarri hartuta, eta Arriaga antzokian egindako aurkezpenean azaldu zuenez, ikusleari etorkizunerako begirada sendagarria eskaintzeko asmo sortu zuen lana. Arriagan bertan estreinatu zuten, iragan hilabetean, eta orain arte ez du antzeko erasorik pairatu obrak. Gasteizko emanaldia bera, udatik zegoen programazioan. Eta kultur gaiekin hasi garela beste kontu bat azaroaren 16tik 20 batera martxan izango da Sormene Galdakako sortzaileen plaza. Bi ardatz nagusi izango ditu ikasleentzako tailerrak eta emanaldi programa irekia. Gotzon Barandiaran Sormeneren zuzendari artistikoarekin izan gara gurean gaur magazinean. 11.eu atarian duzue beraz elkarrizketa osoa ikusgai. Bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Bestadetik punk mugimendua, rip taldeko lagunak eta 80ko hamarkada gogoratzeko asmoz ez kamaitu kantolatutako ekimenak erakusketa, hitzaldiak eta zinema proiekzioak antolatu ditu azaroan Arrasaten. Ez kamaitu kantolatutako roka eta euskara, zozoak beleari purbeltz izeneko mai ingurua, 11 telebistan izango da ikusgai laster hona hemen aurrerapen txiki bat. Nik uste musikak sekulako eragina daukala. Sekulakoa nik alabak ikusten ditut, 17-18 urte ditu batek, besteak 16, bakoitzak bere estiloan, baina musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka.
tokia galdu dutena gugea, nik uste. Lehen 80ko hamarkada aipatu duzu, nik uste ean ados egon edo ez egon edo aparte sentitu errerreu betik edo nahi dezuna, baina musika, gure musika, hemen egiten zen musika, hortz egon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, ni zer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen oainez, orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu, ikusgarritasuna galdu deu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du zeikusik inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat, koska hor dago. Eta kiroletan dena prest dute Jokin Altunak eta Unai Lasok igandeko lauterdiko final handirako atzo egin zuten material hautaketa eta bat etorri ziren bi finalistak joten egokitasunean. Aitzakiarik gabe arituko dira beraz Bilboko Bizkaia frontoian biak ala biak txapelaren bila, baina egoera arras ezberdinetan Iker Aginaga. Dena dute prest Jokin Altunak eta Unai Lasok igandeko lauterdiko final handirako. Atzo egin zuten material hautaketa eta bat etorri ziren bi finalistak piloten egokitasunean. Aitzakiarik gabe arituko dira beraz Bilboko Bizkaia frontoian biak ala biak txapelaren bila, baina egoera arras ezberdinetan. 10. finala jokatuko du Altunak profesionaletan, 6. jarraian lauterdikoan eta duen adinagatik, marka guztiak hautsi eta historia egiteko bidean da amezketarra. Irabaztekotan 5. txapela eramango luke, handienen pare jarrita, dituen 25 urteekin Juan Martínez de Irujok eta Ruben Belokik baino ez zituzten hainbeste txapela. Lauterdian jokatutako aurreko bost finaletan bi irabazi ditu, 2017ko Aurrutiko Etxearen kontra eta iazkoa Erik Jakarekin. Ez du bere burua favorito gisa jarri nahi izan aldiz. Esango nuke ezerretako ez duela balio aurretiko partiduoik, ez hain ondo ataz ezkitenak da ondo ataz ezkitenak ez du referentzio ez dela balio. Oso bestelako ibilbidea du Lasok bere aurreneko finala izango da Kaiolan igandekoa. 2019an, final aurrekoan Altunaren beraren auka galdu ostean, eta iaz txapelketa jokatu gabe geratuta baikotik kanpo egon baitzen. Duela 2 urteko lehiaren ostean eta 9 hilabetez profesionaletatikat izan ostean, aldiz, heldutasun handiago zeltzen dio igandeko lehiari, Nafarrak berak onartu duenez. Partidu zaila izango dela badaki, nola nahi ere, ez baitu lortu Altunaren aurka irabaztea azken hilabeteetako lehietan. Nik uste sasoian beti dagoela, uste dut fizikoki partio gogorra izango dela, ez? Udako partiduak bezala oso gogorrak izan dira, eta hori espero dut, nik uste gogorra izango dela bai. Favorito eta izan gaiaren arteko partidua irudikatzen du mundu guztiak beraz. Altunak 5. txapela du irabazteko, baina Lasok ezer gutxi galtzeko, eta hori baliatu nahiko du lehenengoa eskuratzeko. Gauzak horrela direla, iritsi gara albistegiaren amaierara, ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegu jarraian Mikel Urtangarin eta Josu Zabalaren eskutik iritsi berri den Su Ñimiño bat kantua. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusatarian ondo izan, eta astelehenera arte. Bale, grabatzen. Prest, aurrera.